Arratsalde on denoi, ongi etorri denoi. Berehala hasiko gara gaurko saiorekin, baina lehenengo nahi dugu konprobatzea ea entzuten dan, ikusten dan, modu egokia, mesedez orduan txatean joan zaitezte esaten, ia bai zuzen hori, entzuten dan, ikusten dan. Gero badauka gure emisioak delay txiki bat, 10 segunduko, 15 segunduko atzerapen txiki bat badauka, eta orduan hori ere kontuan hartu ezazue, saioan zehar ditzakegulako desajuste txiki batzuk, bale? Ez daiguzue beraz mesedez, ia entzuten dan, ikusten dan, arratsaldeon batzuk irakurtzen ditugu. Pixkanak abesten dien ateatzen lehenengo erantzunen. Dena ondo, dio. Dena ondo, bai, perfecto. Mi esker. Guk gehu aurkeztuaz hasiko gara, ez? Hasiko naiz. Oso ondo, ni unai naiz, unai lekuona ez izan naiz, eta nik inoa maten egiten dut lan, eta egunerokotasunen aholkularitza lan egiten dut, eta formakuntza arduratzen naiz. Hau da, ikastetxe ezberdineta joten naiz, irakaslekin lanketa itea, formakuntzak itea, eta horrez gain ere irakaslea naiz, eta egunerokotasunen saiok egiten ditut. Oso ondo. Ni Leire Arana, Ruiz de Gino naiz, eta ni izatez irakaslea naiz, fisika ikasitakoa, eta irakasle lanetan jarduten dut, azkenengo urte askotan, egia esan. Eta gero tokatu zait bizitzak eraman hau matematikaren didaktikan ikertzera eta irakurtzera eta pixkan nire burua jaztera, horregatik nago, hemen baita. Eta gero lan egiten dut material honekin irakasle gisa, DBH-en gainera, eta baita ere bai naiz 3 haurren ama, eta ezagutzen dut materialak 6 daukan etxean baita, zer etortzen den materialari dagokionez etxera. Eta orduan, gure asmoa gaur da, zuekin hori guztia partekatzea. Joango gara gaurko kokapenera pixkat, gaurko saioan DBH-ko kontua kontatuko ditugu, matematika DBH-en nola dan eta nola izaten da. Guretzako momentu importantea da, gurasoekin partekatzeko aukera bat dalako. Ulertzen dugu gure seme-alaben hezkuntza ez dela bakarrik hezkuntza zentruaren eta haurraren arteko kontu bat, gurasok ere zeresan handia daukagu, eta asko inplikatzen den guraso bat eta aurra egiten ari den horretan zer esana eta zer egina sentitzen duela daukan gurasoak oso gustoko ditugu irakasleok. Esan nahi duelako elkarlanean eraikitako bide bat egingo dugula. Eta ulertzen dugu gaur hemen hainbeste pertsonak izenaban badozu, zuek danok badaukazuela kuriosidade hori edo jakin min hori eta zentzurretan asko posten gara. Ordan abiatuko gara hortik. Gaurko saioak iraungo dau 45 minutu inguru, 45-50, ordu betetik bera saiatuko gara izan dadin. Eta gaurko saio honetarako ekarri ditugu zuek egindako galderetatik, hemen innovamatiko materialekin jarduten dugunok badauzkagu aukerak zuekin kontrastatzeko eta jasotzen ditugu zuen kezkak, orduan zuen gandik jasotako galderetatik eta 2 galdera nagusi atera ditugu edo bildu ditugu 2 galdera nagusitan. Eta hoiei buruz hitz egingo dugu. Zer egiten dute gure seme-alabek ikasle gelan, zergatik egiten da lana, horrela matematikan da nola egiten da lana, eta gero bigarrena nola lagundu diezaiekegu etxetik, edo zer jakin behar dut, edo zeren jakitun egon behar dut, etxetik laguntza positiboa egin dezadan. Azken finen kontziente gehala ez da zuen arduraik handinetako bat hau dela, nola lagun dezaken nik etxe. Hori da, orduan, goazen, ekitera poliki-poliki. Oso ondo, lehenengo zatikin hasiko gea. Azken finen, zer ikasten dute zuen seme-alabek matematikako klasetan. Orduan, lehenengo zati honetan ingo deuna da, lehenik eta behin jungo gea ikusiko deun minututxo bateko bideo bat, ikusi ahal izango deun, irakasleek nola kudeatzen duen, edo nola, hobeto esan da, egunerokotasunen matematikako saio bat nolakoa den. Hortaz, gustatuko litzaiguke zuek ere pixka bat hau aztertzea, ikustea nola dijon, baina honta iritsi aurretik ere gustatuko litzaiguke ikustea aste bat, matematikei dagokionez, aste bat nolakoa da, nola da hon organizatuta. Hoi dela eta, hemen ikusiko dugu ordutegi bat, ordutegi honetan ikusten dituzue 4 saio matematikako, ezta? Honek ez da nahi esan ikastetxe guztitan 4 saio okiko dituztenik, badaude ikastetxek ez da 3 saio egiten dituztenak, beste ikastetxe batzutan ere 5 saio egiten dituzte, baina 3 terdi ere bai. Orduan, egie da ikastetxe gehienek saio kopuru antzeko bat dutela, baina kasu honetan 4ko bat hartu dugu, normalen estandarra izaten dela. Orduan, ikusi dezaken zuen bezala 4 saio daude eta banatu ditzakeu kasu honetan 2 dinamikatan.
Alde batetik, 3 saiotan iken ditugu matematikako edo iken ditugu oinarrizko saioak, eta oinarrizko saio hauetan juten geana da jakintza eraikitzen. Adibidez, landu nahi balin baditugu, ez dakit, lantzen ditugun eduki hauek, bigarren mailako ekuazioak edo zenbaki osoak, ezta? Momentu honetan, 3 saio hauetan iken deuna da jakintza eraiki. Zer gertatzen da, momentu bat iritsi behar dela, praktikatu behar deula hau afiantzatu ahal izateko. 3 saio horietan, egia da, ezagutza eraikitzen ari garen horretan, saio horiek askotan bukatzen direla praktika zati batekin, papelean egiten den praktika zati batekin. Hori da, XYZ praktika. Eta hori nahi kontatuko dizu laugarren ordu horretan zer egingo litzake. Hori da, hortan induan, 3 saio hauetan iken deuna da, momentutxo batzuk badaude nun praktika iken deun, baina ez die horren beste, iken deu praktika, baina uste deu ere bai afiantzazio hau emateko praktika gehiago ere bai behar dela. Eta hori dela eta hasten egun baten, 45-40 minututan zehar, iken deu praktikatu, praktika digitalan bitartez. Hau da, ikasle bakoitzak bere ordenagailu hartzen du, bere tableta, danadalakoa, eta iken deuna da, gai honen bitartez praktika bat. Eta ikusiko dugu, guain jungo dare bai leire pixka berandu xego, ikusiko dugu nola funtzionatzen duen honek, eta leire jungo zaigu esplikatzen, honen funtzionamentue eta zergatik ere bai erabiltzen dugu praktika digitala. Hau da, zergatik egiten dugu papelen, zere bai oso garrantzitsua iruditzen zaigu paperen praktika hoia, baina baita ere zergatik egiten dugu digitalki. Hortaz, lehen esaten nizuen bezala, guain jungo gea ikustea minututxo baten bideo bat, kasu honetan Laura Morera azaltzen da, gure lankide bat, non juten dan saio bat iken, DBH-ko saio bat iken nahi da, bere ikaslekin batea. Orduan, gustatuko litzaiguke, zuek analisi bat ikia eta ondo ikuste ere bai, ze gertatzen den. Ez gaitezela gelditu bakarrik, bideo bat jarri digute, ez guazen analizatzea eta guazen konparatzea, igual gure garaien matematikak lantzen genitun hortatik zertan desberdintzen den. Orduan, bideo ikusi aurretik gustatuko litzaiguke ere bai, esplikatzea ze jarduera iken duten. Kasu honetan, probabilitateko jarduera bat iken dute. Eta hemen ikusten dezuen bezala, probabilitateko jarduera ikiako garaian dute tablero bat eta fitxa bat. Fitxa honetan daukete irteera zati bat eta helmuga bat. Orduan ze iken dute, juten die irteera zatitik ateratzen die, helmugara iritsi behar die, eta jun behar die botatzen, txanpon bat. Eta txanpon honek badauke aurpegie, bizi guztien ikusi duen bezala, aurpegie eta gurutzea. Orduan, aurpegie, beraiek txampona botatzen dutenen, aurpegie ateratzen denen, fitxa mugitu behar da pauso bat eskubitara. Eta gurutzea ateratzen denen, jaitsi behar da pauso bat beruntz. Orduan, zein behar deu, edo hemen zein izango litzake galdera, zein da proposamena ikaslei galdetzen diegu. Zer uste dezue dala probableagoa? Guk txanpona botatzen badeu eta txanponak esaten digunan arabera moitzen juten balin bagea fitxa, zer da probablegoa? Helmugara iristea edo tablero hontatik ateratzea. Ados? Orduan, espero dugu, ondo ulertu izana, guain jungo gea bideoa ikusten, bale? Ia gelan segertatzen. Oso da. ¿Qué creéis que es más probable? ¿Que cuando estemos jugando la partida os salgáis del tablero o que lleguéis a la meta? Habéis dicho diferentes opciones. ¿Alguien nos quiere compartir lo que ha escrito y explicarnos por qué lo ha pensado? Si toca 3 veces cara, puede salir por el amarillo. Si toca 3 veces cara, puede salir por el amarillo, vale. ¿Y entonces eso qué te lo hace? ¿Más probable o menos? Más. Más probable. Uno tira la moneda, el otro apunta, uno tira y mueve la ficha, ¿vale? Que así vais más rápido. Pero la segunda vez que tiras, ¿qué te puede pasar? Lo mismo, muy bien. Pues podemos hacer cara o cruz. Vale, ¿y cuántas hay? ¿Cuántas opciones hay? Las has contado una por una y te ha dado 16. ¿Cuántas nos llevarían a la meta? Cruz, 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 cruz. Vale. Y esto es todo lo que nos podría haber pasado. Es como la probabilidad teórica de este problema. Entonces, si yo tengo que analizar este problema, ya veo que lo más probable es salirme, porque salirme era 10
de 16 y en cambio llegar a la meta era 6 de 16. ¿Sí? Hortxe ba, DBH-ko gela bateko jarduna. Horrela izaten da gainera askotan, Bai, ez da? Bai, Eta horrela izaten da. kasu honetan oso argi ikusi dezuen bezala, bideoa mozten junda eta saioko momentu ezberdinek ikusteko aukera izan dezue. Eta hemen 3 momentu oso argi ikusi ditugu. Lehenik eta behin, irakasle galdera zabal bat egiten du, eta ikaslek juten die beraien aieruk botatzen. Beraien aieruk egiten, zer da aieruk itea? Matematiketan hipotesi hauek egiten jutea, ezta? Eta juten die haien aieruk egiten, eta bueno, bakoitza juten da arrazoitzen, uste dona, ezta? Nik uste dut hau gertatuko dela, tablerotik kanpo geldituko zaigula fitxa, honegatik eta honegatik, ezta? Edo beste zenbait momentutan ere bai, ja hau aieru hauekin dituztenen, ja hasten die probatzen. Hartzen dituzte txamponak, binaka jartzen die, batek txampona botatzen du, eta bestea taulan zehar juten da moitzen. Eta egia da, geroz eta proba gehiago inezkeo, ordun eta gertuago geldituko ginakete benetako probabilitate hortatik, ezta? Eta azkeneko zati baten, iken dituztena da, aukera posible guztiak aurkitu. Ja, aukera posible guztiak aurkituz, konturatzen bai die, errealitateen zenbateko probabilitatea edukiko deun, taulatik kanpo gelditzeko, edo barrurantz, edo helmugara iristeko. Bai, eta hemen gauza pila bat ikusi ditugu, ez da, Leire? Bai. Bata da, eta oso nabarmena, igual gu ikasle ginen garaitik, diferentzietako bat da, gu ikasle ginen garaian irakasle bat egoten zala, ezagutza zeukana, ezagutza hori transmititu iten zan, eta orduan, gero ja, azten ginen ariketak iten, praktikatzen gauza errexateatik zailagoetara, eta hemen ikusi duzuen bezala, gela oso dinamikoa da. Irakaslea ari da, gertatzen ari dan hori gidatzen, baina ikasleak ari dira hipoteasek egiten, ikasleak ari dira aukerak planteatzen, ikusten dute zer dan posiblea, zer ez dan posiblea, eta abar. Ordan, momentu hori oso aberatsa da, matematikan edukietaz aparte, oso importantea dalako baita ere, eta hemen edukiak probabilitatekoak dira, eta informazio antolatzekoak baina oso importantea da baita ere ikasleak arrazoitzen jardutea, egoerak ebazten jardutea, komunikatzen, horregatik da oso polita ikustea, haingela dinamikoak, parte hartzea asko dagoen gela. Bai, ez da, eta horretarako ezinbestekoa izango da, alde batetik jarduera aberasgarri bat eukitzea, ontara bideratzen gaituna, eta gero ere bai eukitzea irakasle bat, edo irakasleak kasu hontan, kudeaketa hau itez arduratzea, ezta? Gestio hau itez, eta galdera egokik adierazten. Galderen bitartez, ze irakasleak badaki nora joan nahi duen. Ordain, galderen bitartez, eta gelatik tiraka, eta pixkat batzutan arrantza egiten ibiltzea da, bide konkretu bat egitea da bilatzen dana, ez? Baina ezagutza, hipotesiak, ondorioak, hori guztiek ikasleek eraikitzen dituzte. Eta hola izaten da, Eta irakaslearen lan askotan izaten da, tiratzea, eta gero ordenatzea, gertatu den hori ordenatzea. Edo eraikidan ezagutza hori ordenatzea edo egitura bat ematea edo egituratzea. Bai, azken finean amaiera hori ematea. Askotan ikasle ekingo dutena da, eraikuntza hau iten jungo die, baina azken momentu bat iritsiko da, ondorioztatzea iristen diena, lantzen ari dien kontzeptu hori. Ados? Oso ondo. Hortaz, behin hau ikusi deula, sartuko geha bigarren galdera izango litzake. Bai. Dala, nola lagundu diezaiek egun etxetik. Orduan, sartuko gara eta hemen ikusiko dituzue, nola lagundu diezaiek etxetik. Hori izaten da gure kezka, gurasoan. Nik nola egin dezaket, ulertzeko ze gertatzen ari da, ze gauza batzuk pixka diferente ikusiko ditugu, laguntzeko, baina ez oztopatzeko baita, edo ez nahazteko gure semea edo alaba edo gaztea, ja. Gero hori da beste bat, ze etapa dan, ezta? LH ostean, DBH baten hartzen ditugu aurra-aur, DBH laun ja gazte hola haundi batzuk izaten dira gorputza haunditu eta zaien horietakoak, da ikusten ditugu transformatzen 4 urtetan. Orduan, gurasook ere badaukagu hor gure zera, ez? Egin nahia, kontaktua galdu ez nahia, eta bar. Orduan, kontua da hemen jaso ditugula zuek egindako hainbat galdera, bale? Eta galdera horiek erantzuten saiatuko gara. Lehenengoak honela dio, Davidek, Bilbotik, DBH bateko guraso batek galdetzen du. Nire semeak etxeko lanak digitalki egin behar ditu, baina ez dakit nola funtzionatzen duen jarduerak. Jolasean dabilela dirudi, eta kezkatuta nago ez ote duen ezer ikasiko. Orduan, guazen hortaz hitz egitera, hemen hitz nagusi bat dago praktika digitala
eta entrenamendu gunea. Hori da, lehen gogoratzen badezue, egon geanen praktikari ingurun hitz egiten, adierazi dugu lehenengo lau saiotatik 3 saiotan ingo deula jakintza eraiki, eta hor baita ere praktika ingo deula, baino paperen, eta egongo dela egun bat, nun praktika digitala ingo dugu. Hau izango da oraintxe, Leirek esplikatuko dizuen praktika. Praktika digitala hasten da klasean batzutan, baina batzutan ez da bukatzen. Eta da, ariketa sorta konkretu bat hasi eta buka egin behar dutena astero, ikasleek. Orduan, guazen ikustera, sartuko gara hortarako, zuk mugituko duzu hau mesedez? Xaguari eman bar jako hemendik, hartzeko xagua martxan, hori da. Oso ondo. Hori da, bale. Bueno, hau da, ikasle batek bere pantailan, bere innovamatiko materialan sartzen denean, plataforman sartzen denean, bere pantailan ikusten duena. Hemen ikusten duzuen bezala, markatzen du asteko praktika. Asteko praktika hemen dagoen mundu hau da. Adibidez, hemen ikasle honek, aste honetan egin beharko lituzke hemengo ariketa guztiak, eta ariketa hauek egin ahala, ordenadoreak berak esango dio ondo edo gaizki ari dan, ikaslei esaten diogu, hau astero egin behar da, eta gainera ez da jolas giroan dabilela dirudi, eta badu itxura ludiko bat, baina ondo pentsatzeko egitekoa da, eta gainera kuadernoa alboan hartuta batzutan kalkulo batzuk egin behar izaten direlako, ordan hori da beste burruka bat irakasleok edukitzen duguna. Beraientzako batzutan hau da momentu relaxatu bat, eta ez, da momentu serio bat, praktika konkretu bat egiteko, eta zure burua testeatzeko ia badakizkitzun hauek egiten. Azken finen ikasleek motibatuta daude, baina horrek ez do nahi esan, lan hau serioa ez danik, hori da, lan hau serioa da. Zein da kontua hemen bertan esango diela ordenadoreak zuzen ari diren ala gaizki ari diren. Eta hori oso informazio importantea da, momentuan dakielako ikasleak zer daukan hobetzeko. Orduan, praktika digitala egin eta gero ondo ateratzea izkion ariketak hemen behan agertuko zaizkio, entrenamendu gunean. Eta entrenamendu gunean eukiko da aukera hobetzeko. Gaizki atera zaien hori hobetzeko. Eta hau da momentuare baita, momentu baten irakasleari galdetzeko. Hau, etzait atzeratzen mesedez lagundu idazu. Hainbat eduki errepasatzeko aukera ematen du. Entrenamendu guneak historiko bat gordetzen du, eta gu gaur sartuko gara adibidez ariketa konkretu honetan. Eta zehazki entrenamendu gune honek ere bai jendona da, zailtasunek dituzten eduki horiek bertan egongo dien. Nik euki baldin baditut momenturen baten zailtasunen eduki zehatz batekin bertan izango ditut. Hortaz, entrenatzeko aukera izango dut. Praktika digitalak ematen digu aukera bikaina gure indarguneak eta ahulguneak detektatzeko eta ahulguneak indartzeko. Eta hori irakasleontzako altxor bada. Eta gainera da pertsonalizatua ze bakoitzak dauzka bereak eta bakoitzak bereak landu behar ditu. Eta hor dau praktika digitalaren magia zati baten. Ikusi dezagun, ze gainera praktika digitala oso txintxoa da laguntza emango digu askotan. Hemen lehenengo irakurri behar da. Pilotak 5 metro egin ditu, katu batetik bestera, goiko katua 3 metrora badago, zein da katuen arteko distantzia horizontala, hori galdetzen du. Eta ordan hasiko nintzake, hauek arrastratzen dira, hauek nola egiten diren ikasle jakiten dute oso ondo. Zuek espadakizue, inoiz laguntzen badizuete, ikasleek beraiek esango dizuete, askotan gu baino lehenago asmatzen dute nola egin behar diren hauek. Ordan, goiko katua 3 metrotara badago, ulertzen dut altura 3 metro dala, zein da katuen arteko distantzia horizontala. Ordan, hau da ariketak galdetzen diguna. Eta nik emango diot horrela, eta esango dit, ondo kokatu dituzu datuak. Hori da, kasu honetan gaizki kokatu ezkeo, berak atzera pauso bat emango digu esanez. Hori da. Kasu honetan datuak ez daude ondo finkatuta, ondo kolokatuta, oazen ondo begiratzea. Eta nik oin erantzun beharko nuke, zenbatekoa dan distantzia horizontal hori. Ez dakit kokatzen duzuen edukia, galdetuko nuke, ze eduki behar dan hemen? Erantzuten du bat ematek, ala? Egia da, dileiakin dijola, hortaz erantzuteako igual denbora pixka pasako dala. Nik erantzungo dut, egia da, dilei hasten zaite egunero. Pitagorasen teorema da behar dan hemen. Eta orduan, bat joango litzateke kalkuloak egitera, papelean kalkuloak egingo lituzke, eta demagun erantzuten dudala gaizki. Hemen uste dut erantzuna 4 dela, baina erantzungo dut 6. Gaizki erantzungo dut nahita. Zer ematen dit programak? Esaten dit, aizu, berak abisatzen dit, triangelu zuzena da, beraz Pitagorasen teorema erabili dezakezu. Hau da, honek laguntza ematen du gaizki egiten badozu. Orduan, orain berriz saiatuko naiz erantzuten, da berriz erantzungo dut gaizki, erantzungo 7 dela. Eta berak esango dit, gaizki dago, ez da 7, eta berak iradokitzen dit ja Pitagorasen teorema nolakoa izango da. Hau da, praktika digitalak hori ere badauka, laguntzak ematen du poliki-poliki, gauzak espaditugu ondo egiten. Eta berriz erantzungo dut ondo, baina gaizki edo bero, ez dela gaizki erantzungo dut berriz. 5 erantzungo dut, eta berak esango dit
nola aplikatzen den Pitagorasen teorema kasunetan, eta berak eragango nau erantzunera. Bale? Bai, eta kasu honetan leire, pixkat paperakin konparatuz, paperen ikasle bat jarduera hau egiten daunen, irakaslea aukiko balu ondo, irakaslek papera hartu dezake. Zer gertatzen da askotan ikasgelan igual 20 ikasle ditugula. Zenbait ikastetxetan, zenbait geletan, gehiore bai edoten dira. Orduan, irakaslentzat ezinezkoa da ikasle guztikin praktika egiten nahi dien bitarten, egotea, pista hau ematen, hau kentzen, hau jartzen, ezta? Orduan, ematen digu aukera ikasleak modu pertsonalizatuan tratatzeko, eta gainera behar esan dizuedana ez, ikarakaskuntzaren gako hori, ahulguneak indartu eta indarguneak disfrutatu. Orduan, ematen digu hortarako tresna, eta gero gainera irakasleok astero jasotzen dugu informe bat honi buruzkoa, ikasleen lana nolako izan dan adierazten diguna. Orduan, zentzu horretan ikusten dugu baliorantzi importante badela praktika digitala egiteko aukera. Etxetik zela lagundu honetan? Bueno, eskertuko genuke erantzunak ez ematea zuek, ez? Batzutan ematen du gogoa, ez hor lau da. Ez, lagundu jozue pentsatzen, lagundu jozue arakatzen ze behar duen, edo lagundu jozu inkluso momentu baten irakasleari galdetzen, espadasara moldatzen eta espadazu nola egiten den asmatzen, segi bihar eta galdetu jozu irakaslearen buruz. Saiatuko gara berriz, beti ikuspegi eraikitzaile horretatik egiten, ez guk erantzuten. Hori eskertuko dugu irakasleok. Oso, no? Oain urrengo galderara jungo geha, hortaz, eskatuko nizueke, momentutxo baten jartzea, ez dut, momentutxo baten, eneko eta gorka hemen ditugu teknikarik, galdera gerturatzen badiazue, izango litzeke urrengo galdera, ez, izango litzeke Soniarena, beruntza guazen eramatea diapositiba beraka. Jetxi diapositiba. 14. diapositiban gaude, ez dut ikusten, geroz eta gutxi ikusten dut, eta naturalki esango dugu, ezta? Oso ondo, galdera honetan arrasateko Soniak esaten digu, nire alabak laguntza eskatzen dit etxeko lanak egiteko. X, eta praktika, ontaz hitz egiten du. Saiatzen naiz laguntzen, baina ez dakit zer egin. Ez dut ulertzen. Zergatik ez dira ariketak beti egin izan ditugunen antzekoak? Honekin hasteko, lehenik eta behin ondo esplikatu behar deu eta ondo ulertu behar deu zer dien X eta praktikak. Lehen esaten genizuen bezala, matematikako oinarrizko saio hauetan, esan duen bezala daude 3 saio oinarrizko, jarri deun eredu hontan, eta gero dau praktika digitala. Oinarrizko eredu hauetan, egiten deuna da, saio amaieran edo askotan etxerako ditugu X eta praktikak. Praktika hauek paperen egiten ditugun praktika batzuk die. Ados, orduan, praktika hauek paperen egiten ditugu eta 3 maila ezberdin dituzte. X, edo isa, Y eta Z. Ixe izango litzeke, nolabait esan da, laguntza gehiago behar duten ikasle horientzako, bestalde egongo litzeke I izango litzekela estandarra, eta Z izango litzeke gehigarria. Hortaz, ikastetxe askok etxerako bidaltzen dute isa, I, Z hau. Batzutan ez, ikastetxen arabera izaten da. Batzutan gelan ez dana bukatzen, etxerako izaten da. Beste batzutan, gelan ez da tokatzen dana dalagatik, eta etxerako bidaltzen darik eta osoa, bai. Eta batzuetan, daude ikastetxe batzuk I bidaltzen dutenak etxerako, ikasle batzuek isa behar dute beste batzuki, azken finean hau izango litzake, anistasunari arreta bat jarri alizatu. Aukera ematen du. Bai, ez da? Bai da importantea, jakitea, isa eta praktika bakoitza lotuta dagoela gelan landudan edukiekin. Beraz, orain nahiek erakutsiko dizue, ikasleak non dauzkan eduki horiek, Soniaren kasuan bezala lagundu nahi badio bere semeari edo alabari. Esplikatu dugu zer dan edo isa, iz eta praktika, oain guazen ikustean nola lagundu diezaioket, ez? Nik nire semein, nire alabai. Kasu honetan, oinarrizko nahi izango litzake, beraiek zuen semek eta zuen alabak eukiko dutela kuaderno bat. Kuaderno honetan beharrezko apunte guztik eukiko dituzten. Zer gertatuko da, eta egunerokotasunen hori erabiltzea gomendatzen dizuegu. Hala ere, baliabide gehiago daude eta guen jungo geho horietara, noskire bai erabili behar dituzuela. Baina jakin dezazuen fizikoki normalean kuadernoa edukiko dute. Orduan, hau edukiko dute alde batetik. Imaginatu gure semea, gure alaba, egunen baten, gaixo egon dela, eta ez ditula apuntek hartuta, edo kuadernoa ez daukela beteta, edo dana dalakoa. Hortaz, ze baliabide edukiko genituzke. Hasteko, hau, leire sartu dan, hemen sartuko geha, leire sartu dan,
Webgune honetan, izango litzekeela gela kudeatzailea ikaslek edukiko ditu apletak, Leinek erakutsi digun bezala, baina horrez gain ere bai saioak daude, bale? Ni hemen sartzen banaiz, edukiko nituzke kurtso osoko saioak edukika, bale? Edo zatika atalka hobeto esan da, atalka zatika banatuta. Ni bigarren atalera joten banaiz, zenbaki errealak, bale? Hemen ikusiko dut nola ditudan saio batzuk nun ez dute gelan egin jartzen do, eta beste batzutan ez do ezer jartzen. Bale, esaldik esaten duen bezala, ez dute gelan egin, nahi du esan, ez dute egin, ezta? Oraindik ez die iritsi hori itea. Horrek zer nahi du esan, oraindik irakaslek ez dola klikatu. Vale? Kasu honetan, oraindik irakaslek ez do klikatu saio hau inda da hola, eta orduan, oraingoz ezin dute egin. Bai? Aldiz, hemen 13, 14, 15 saiok jada inda daude. Ni hemen sartzen banaiz, bale? Edukiko dut saioan zehar iten jun naizen guztia. Eta nahi lagundu ahal izango dit, ikusi ahal izateko saioan zehar zer landu duten eta nola landu duten. Gelan gertatzen den guztia berriz ikusteko aukera daukate. Eta hori aukera oso importantea da. Horrez gainde bai, hemen eukiko dute deskargatu ahal izateko saioaren laburpena. Hori da. Eta isa, iz eta praktika, eta irakaslek iriki balin bado, isa, iz eta praktiken erantzunak ere bai izango ditu. Zergatik ireki behar ditu erantzun hauek irakaslek, ez deulako nahi irikita egotea, in behar dituzten momentu horretan. Zertarako balio digu irikita eukitzek? Ba, bueno, zenbait momentutan ikaslek ere bai auto-zuzenketa hau inalizateko. Bai, hori da. Vale, orduan, guraso batek lagundu nahi badio aurrari, eta Soniak bezala espadu ulertzen, aukera dauka nahi bado saioak ikusteko, eta ikusteko non kokatzen den isaizetako hortako ariketak. Hori da. Eta hala ere, onartu beharra daukagu DBH-en, oso sakon sartzen garela edukietan. Ordan momentu baten, gurasok ere eskubidea daukagu ez jakiteko, erantzuten. Ordan hor beti konfidantza eduki ikastetxean, irakasleengan, eta beti bideratu zuen seme-alabak irakasleengan. Hori da. Unibertsalak, oro jakileak ez gara, orduan, bueno, hoxe. Eta horrez gain, ditugu baliabide hauek, baina webgunen sartu ezkeo, webgunen sartu ezkeo, hemen, eukiko nuke, webgunen sartzen nahi zino amat.comen, eta dauket familien alderdi bat. Hemen dauket familientzako baliabideak, eta baliabide hauetan sartu ezkeo, beruntza juten banaiz, hemen dauket bigarren hezkuntza, Hemen ditut bigarren hezkuntza, eta hemen bigarren hezkuntzan ditut bideo ezberdinek lagunduko diatenak ezagutzen nire semeek edo nire alabak zein moduta lantzen ditun zenbait estrategia, zenbait algoritmo gelan. Eta bideo oso laburrek, nik hobeto ezagutu ahal izateko eta ondo jakin ahal izateko nola lagundu, eta gero, lanketa hauin aurretik ikusi ditzaket bideot, eta gero nire semei edo nire alabai lagundu. Bale? Oso ondo, aurkezpenea bueltatuko gea, eta hauek izango lieke baliabidek. Eta Leirek esaten duen bezala, noski, konfiatu irakaslengan lagundu dezakegu, noski, eta uste oso garrantzitsua dela laguntza hau eskaintzea, eta hemen dituzue baliabide hauek lagundu ahal izateko. Aurra gertzen dira, isa zeta batzuk. Hauek izango lieke, isa, Y eta Z praktika. Ereduak. Hori da. Eta beste galdera zen, kasu honetan, zergatik ez dira ariketak beti egin izan ditugun nen antzekoak, ez da? Guk geuk badaukagu reflejo bat edo oroitzapen bat matematikako ariketak normalean izaten zirela gelan indakoaren reprodukzioa hainbat aldiz errepikatzeko, pixka zailagoa, pixka errazagoa, egia da, gaur egun matematika lantzen den moduan, beste ariketa boto batzu ere lekua egin hartzaiela. Arrazoiketari lekua emateko, egoren ebazpenari, komunikazioari, loturak egiteari, hortik doaz matematikaren didaktikaren hildoak, hori esaten dute hainbat eta hainbat ikerketek, eta ez hori bakarrik, gainera, azken hautaprobateako probak ere badirudi bide horretatik joango dira. Orduan, egia da ez direla ohiko errepikatemenezko ariketak. Dira batzutan gehiago pentsatzekoak eta pixkat buelta pare bat ematekoak. Oso ondo. Eta, guain guazen adibide txon bat ikia ez da? Ikusi alizateko ere bai zelanketa iten dengela? Ekuazio txiki bate gaztera joango gara. Venga 5x gehi bat, berdin 3x gehi 7. Idatziko dut hemen, ja zuzenean, zegero
iru isa gehi 7. Vale. Hau da, ekuazio bat, hau zuetako asko, seguru olakoak ebaztu dituzuela, ez dakit gogoratuko duzuen nola egiten zen ere. Eta seguru buruan daukazuela batekoa pasatu bestaldera eta 7koa pasatu bestaldera, eta guk erakutsiko dizuegu nola den hau DBH bateko eduki bada, eta nola den honen ikasketaren prozesua DBH baten. Eta hortarako joango gara gure maila, materialaren maila. Orduan, hemen ikusten duzuen bezala, hemen daukagu balantza bat, eta balantza eredu batetik hasiko gara. Ekuazio bateko berdintzak beti adierazi nahi du oreka bat, bi aldeen artean. Alde baten dauzkagu 5 isa, eta beraz jarriko ditut hemen 5 isak, dauzkagu 5 gauza ez ezagunak direnak, gehi bat, eta beraz gehi bat hemen kokatuko dut, eta gero bestaldean dauzkagu 3 isa, eta gehi 7. Orduan, balantzaren ikuspegi honek laguntzen du asko, eta materialak erabiltzeak laguntzen du asko, banatuko ditut ondo, hauek, laguntzen du asko hemen gertatzen dana, hemen zer gertatzen den ondo ulertzera. Badakigu ekuazio batera ebaztera goazenean, isaren balioa aurkitzea dela bilatzen duguna. Baina balantzaren ikuspegiak lagunduko digu, hain zuzen ere hemen zer egin behar den ikustera. Nola egin dezakegu hemen, isak zenbat balio duen jakiteko. Orduan, hasiko gineke, balantzaren oreka errespetatuz, egin beharko dugu bi aldeetan eragiketa berdina. Eta nire okurritzen zait, adibidez, alde batean, bi aldietan bateko bat kenduko dugula. Kentzen dut, hemendik pixu bat eta hemendik pixu berdina. Gero okurritzen zait, hemendik 3 kenduko ditut, 3 isa kenduko ditut, hemendik 3 isa kentzen baditut, 1, 2 eta 3, eta bi aldeetan berdina egiten badut, oreka mantentzera ari naizela bermatu dezake. Eta behin honetara iristen garenean, hemen badaukagu erantzuna aurkitzeko aukera. Hemen 2 isa badauzkagu eta hemen 6 laukitxo badauzkagu, berehala ikusten da, isa bakoitzak 3 laukitxoren beste balioko lukela, eta hortik ondorioz hartuko genuke, ekuazionetan x3 dala emaitza. Hemen egin dugun hau, fase manipulatiboa da. Eta fase manipulatiboa gainera oso irudi bisual batekin dela balantzaren orekaren irudi bisuala. Balantza baten oreka mantentzeko bi aldeetan berdina egiten joan behar gara. Ordan, ideia horretan abiatuta hasiko gara ekuazioen lanketa egiten, eta gero pasako gara hau hainbat aldiz praktikatuta gero, eta hau irudi bisual hau ondo markatuta gero, pasako gara arbelean ja beste grafo batzurekin eta beste itxura daukan espresio bat lantzera, hau da gure zenbaki eta gure simbologia erabilita. Baina honi aurre egiteko modua izango da lehengoaren berdina. Hau da, hemendik isak askatzea kontua bada, lehen egin dudan bezala, egingo dut bi aldeetan bat kendu. Eta horrela markatuko dut. Eta orduan geratuko da 5 isa, hemen bat kendu badut ja desagertzen da, eta hemen 3 isa eta bat kendu badut 6 geratzen da. Lehen hemen egin dudan bezala 3 isa kendu ditut bi aldeetan. Orduan hemen ere 3 isa kenduko ditut eta hemen ere 3 isa kenduko ditut. Hemen gainera urratsak markatzen joan ahala ari gara kontzientzia gehiago hartzen egiten ari garen horri buruzko. Hemen 3 isa kendu baditut, hemen 3 isa, 2 isa geratuko zaizkit. Eta hemen 3 isa kendu baditut, isa geratuko naiz eta hemen 6 geratuko zait. Eta geren egin dudan eragiketa hau, horrela jarri dudala, isak eta kubituak banatu ditu dela, hori fizikoki zati bi egitea da, nola baita esateko. Ordan hori egingo dut hemen, alde honetan egingo dut zati bi, eta alde honetan ere egingo dut zati bi. Eta hemen geratuko zait, bi zatitan zatitzen badut, geratuko zait, isa alde baten eta beste aldean 3. Orduan, ekuazioak ebazten hasten direnean zuen seme-alabak horrela ikusiko dituzue, bi aldeetan eragiten. Hau prozesu bada, da prozesu bat hasten dana hemen, gero jarritzen duela horrela, eta halako baten ikusiko dituzue, ja mekanizatuta daukatenean, ikusiko dituzue konturatu direla, hemen batak kentzen dudanean, bi aldeetan bat kentzen dudanean, hau desagertu egiten dela eta honei automatikoki bat kentzen zaiola. Hori da guk historikoki deskribatu duguna hau bestaldera pasatzea bezala. Baina hemen ez da ezer bestaldera sekula pasatu gainera. Hori da deskubrimentu bat gerora egiten duguna, ekuazioen ebazpena errebisatzen dugunean zer egiten da, ez? Ez da sekula batekorik bestaldera pasatu. Hemen beti egin izan dena da, nahi gabe edo konturatu gabe ken bat bi aldetan. Eta ordan geratzen da hemen efektibamente 5x, eta hemen bat beste aldera pasatu bagenu bezala geratzen da 7ken bat. Eta momentu baten, zuek horrela hitz egiten badiezue,
beraiek hau landuta badaukate agian izango dira gai lotzeko beraiek hemen egin dutena guk egin dugun moduarekin. Orduan, Innobamatek daukan ezaugarri importanteetako bat, eta komuna da txiki-txikitatik hasi eta DBH goraino, da eduki askorekin horrelako prozesuak egiten direla. Prozesuak non ulermena bermatzeko aukerak dauzkagun. Eta ulermenik ez badago hemen, non atzera egin dezakegun berriz hau errebisatzeko. Honek ematen dio trazabilidadea edukiai, eta aukerak ematen dizkigu hau ulertzen denean ona pasatzeko. Baina momenturen baten hemen berriz ataskatzen bagara berriz joan gaitezke bizualagoa dan modu hori aurkitzera, eta gainera momentu baten lotuko dugu tradizionalki guk egin dugun edo guk erabili dugun ikuskeriarekin. Eta gainera honek lagunduko digu aniztasun horri ere bai arreta jartzen. Egongo die zenbait ikasle, momentun baten igual hemen daudenak, baina beste ikasleren batek oraindik behar du materialakin ondo ulertu kontzeptua. Edo kombinatu beharko dituzte biak. Edo kombinatu ekuazio bat badukate, igual etxean hartu beharko dituzte materialak laguntzen joateko nola egin hemen egiten dutenaren arabera. Orduan, Innobamat metodoa hitz egiten denean, Innobamat ez da metodo bat. Innobamatek dauka matematika ikusteko modu bat. Eta ikusteko modu horretan, horrelako prozesu eraikitzaileak eraikitzen ditugu, ulergarritasuna bermatzen. Eta kontzeptuetan sakontzeko. Hori dela beste aspektu oso importante bat DBH-ko edukiekin ari garenean. Eta ona iritsiko geha, baina ez du nahi korrien ona iristeko. Nahi deu fase guztitatik pasa, leirek adierazten zon bezala, ondo ulertu alizateko kontzeptu ebea. Guri hau erekatzi zikutenean instrukzio batzen dagoena kentzen pasatu, zatitzen dagoena bidertzen, baina ez genuen ulertzen zergatik. Ordan egin behar genuen asko praktikatu mekanikoki hori asimilatzeko. Eta zergatia bidean geratzen zen. Horrek ulermena kentzen digu, eta inoiz arazoren bat badaukagu tresnak kentzen dizkigu. Ez dakigulako nondik atera. Ordan modu honetan eraikitagon ezkero edukiak, eta horrela daude eraikita LH batetik hasita goraino, aukera bat daukagu ulergarritasunetik eta funtzionatzeko. Hemen diapositiba honetan daukazue, egin duguna diapositiban adierazita. Eta gero ekuazio zailago bat, modu berdintsuan enfokatuko litzakeena. Bai, oso ondo. Bueno, urrengo galdera irakurtzea jungo gea orduan, Ana, a ber. Oso ondo, zer esaten digun, Anak, Tolosako Anak. Orduan, nire semeak azterketa bat dauka, baina ordenagailua erabiltzen du ikasteko. Hori alda egin beharko lukeena? Oso ondo. Bale, hor batzutan ardura hori, ez? Benetan ikasten nahi da, edo ordenagailun jolasten nahi da, bere gauzetan dabil. Bale, alde batetik, eta hemen garrantzitsua da. Lehen adierazten genuen bezala, ikasteko ikasi dezake fizikoki dauken kuadernokin ditun, ekiziz eta praktikekin. Baina horrek ez do nahi adierazi, ordenagailun ez ditunik edukiko, beste zenbait baliabide. Oinarria izango da fiziko hori. Bai, egia da gero, DBH-en oraindik ikasle batzuk kuadernoaren kudeaketa egokia ez dutela egiten jakiten, eta hori ikasi beharra da, hori da DBH-en ikasi behar den gauzetako bat, ez? Kuadernoa kudeaki, ondo kudeatzen, informazioa ondo kudeatzeko. Orduan, horrelako kasuetan, lehen unaik erakutsi dizuen bezala, beti dago aukera saioetara sartzeko, saioetan egin diren gauzak ikusteko, bertan ikusi diren bideoak ikusteko, eta orduan, azterketa bat prestatzeko nik nire ikaslea izaten diet, kuadernoa hartu, saioak errepasatu, aplikazio digitalean ensaiatu, ariketa diferenteak, orduan badauka zentzua ordenagailu erabiltzen. Hori da, noski eukiko alderdi fiziko hori, baina baita ere eukiko dugu ordenagailu. Eta lehen adierazten genizuen bezala, momentutxo baten jarriko dut, lehen bezala, kasu honetan, atzerun zunda, edo ez da beharrezkoa, jartzea. Segundutxo baten, hemen, nik hemen eukiko ditut ere baliabide ezberdinek egunerokotasuneko, orain arte landu ditudan eduki eta prozesu horiek errepasatzen juteko. X, Y eta Z praktikare bertan dauket, erantzunek ere hortaz, normala da egunerokotasunen ere ordenagailu erabiltzea azterketak prestatu ahal izateko. Eta honekin lotuta, esaten zen iguten, ez da, azterketak prestatu, eta egia da zehazki ez diguzuela galdera hauin, baina azterketak nolakok izango die, ez da? Hor garrantzitsua da, zuek ere jakitea, azterketak izango diela lanketa induten modu berdinekok. Hau da, orain arte, adibidez, isa, Y-koa eta Z praktiketan indituzten jarduerak, jungo die ere azterketan iken. Eta
garrantzitsuena da guretzat ere bai, zuek kontziente izatea, azterketa hauetan, eta noski egunerokotasunen, ez gehala besterik gabe edukitan zentratuko. Noski edukik izugarrizko pisu edukiko dute. Baina prozesuk ere bai, lehen hitz egiten genuen prozesutaz, ezta? Problemak ebazten jakin beharko dute, komunikatzeko gaitasun eduki beharko dute, arrazoitzekoa, loturak itekoa. Eta azken finean, Leirek adierazten zon bezala, etorkizunea behi da ere bai, hau ez da guri izugarri pila gustatzen zaigu, ez? Edukik lantzea eta prozesu hauek ere bai lantzea, baino PISA, selektibidadea eta halako azterketek, kanpo frogak ere bai, autonomia erkidego ezberdinetan dauden kanpo frogak ere bai horruntza doaz. Eta ez daude bakarrik zentratzen, lehen esaten genuen bezala, edukietan. Prozesuei ere bai pisu hori jartzen dira. Eta honek dauka, hori ikusten duzen bezala, ikerketa, azkenengo hamarkadatako ikerketa askoren apoioa. Matematikaren didaktikan asko ikertu da toki askotan, eta toki askotan ari gara ondorio berdinetara iristen. Eta azken finen, gu oinarritu geha, proposamena sortzeako garaien, eraikitzeako garaien oinarritu geha, Leirek adierazten zon ikerketa hauetan. NCTM, Enrich, azken finen ere bai, Cambridgeko unibertsitatek indako ikerketa ezberdinetan proposamena aurrera eraman alizateko. Bai, LH-en esaten genuen, atzo esaten genuen, guk ez dugu ezer, edo oinarri teoriko hau ez dugu sortu, gustatuko litzai guke Leire. Ez, era berian, polita da ikustea beste asko berdin, ondorio berdinetara iritsi dira. Horrek ematen berresten du, eta ematen digu, ez dakit, nola baiteko arrazoia, o indarra, o ez dakit. Guztiz. Hori da. Beste galdera bat. Azkeneko galderakin jungo geha ja... Bai, uste baietz, besteren bat badau, helduko diogu. Zein da gai zerrenda, da nire alaba batxiergora ondo prestatuta iritsiko da, amaiak galdetzen du Gasteiztik. Gai zerrenda da kurrikulumak eskatzen duena, hori segurtatuta daukazue. Are gehiago askotan, sakonago bidaiatzen dugu. Ze kurrikulumak, azkenengo kurrikulum honek eman du biraketa bat ikuspegi honetara. Baina biraketa hori eman berri dauka. Eta gu badaramatzagu urte batzuk ikuspegi honetatik funtzionatzen. Orduan, bai, noski batxiergara ondo prestatzeko aukerak edukiko dituela, beti bezala lana ondo egin ezkero, eta klaseetan parte hartu ezkero, eta dinamika honetan sartu ezkero, oso bide aberatsa egingo da. Ez bakarrik edukietan, da gainera sakona, baizik eta baita beste hoietan, problemen ebazpena eta bar. Eta lehen esan dizuen bezala 3 aldiz aipatu dugu, baina eske egunotan ari dira izaten bilerak USAP berriari buruzkoak, selektibidade berriari buruzkoak, selektibidadean ere honetara doaz. Arrazoiketak eskatzera, komunikazioa eta adierazmena zaintzera, eta problemen ebazpena, eta aipatu ditugun hoietan. Orduan, lerrokatu da gaude benetan bide polita eta interesgarria egiteko. Hori da, eta prozesu hauek landu ahal izateko, lehen esaten genuen bezala, ezinbestekoa da ikasgelan galderak itea, asko arrazoitzea, ikaslek asko parte hartzea. Eta modu honetan ere bai, kontzeptuk oso ondo ulertzea. Ez mekanikoki ikastea, nik dakit bat hau kentzen pasa behar detela beste aldera, eta jazta ez, zergatik aigea hau ginen, ez da. Gustoko dugu, ez da? Nabaritzen da. Bai, gustoko dugu. Eta pixka bat adierazten genuen bezala, hau izango litzeke etxean laguntzeko modu, ez? Jungea adierazten, nola lagundu dezakegun etxen, lehen ikusi du pixkat, baina, azken finen, alde batetik, konfiantza eukitzea ikastetxetako, zuen ikastetxetako profesionalengan, oso profesional onak diela, gainera edozein zalantza, edozer gauza dutela, imaginatu lehenengo kurtsoa dela beraientzako, inoa matekin, beti edukiko dute aholkulari bat, inoa maten lanik endon aholkulari bat, galdetu ahal izateko, hau nola landu dezaket, egoera hau nola kudeatu dezaket, eta hau, oso baliagarrie izaten zaie orokorren. Eta horrez gain ere bai, lehen adierazitako baliabide horiek dituzue. Alde batetik, errepikatzen dute, badakit, pixka bat igual astuna izaten nahi naiz, baina momentu baten errepikatzen dut, hemen ditugu, ezta? Alde batetik, gela kudeatzaileen ikaslek bere kontutik sartu ahal izateko, saio guztik ditu, eta gero, webgunean ere bai, hemen eukiko dituzue, esaten genuen bezala, bideo ezberdinek ondo ulertu ahal izateko, adibidez, ekuazioa nola egiten ditugun Leirek adierazidon bezala, kasu honetan, ikusi ahalko zen ituzketen, beste zenbait estrategia algoritmo ere bai nola egiten ditugun. Ados?
Ba, bueno, Honekin ja, bukatzen goaz, esan behar, no? Baina hori da, eta uste esaldi egoki edala, bukatzen goaz, azkeneko gauzatxo bat eskatu behar genizuen. Gu, oso pozik egon geha gaur zuekin, gaurko formakuntza honetan, eta hori dela ere bai gustatuko litzaiguke, zuek ere bai balorazio bat itea. Azken finen guk kurtsoro egiten ditugu alako formakuntzak, eta oso baliagarri ezaigu zuen feedback hau jasotzea. Hortaz, hementxe daukezue QR-a, mugikorretik, kasu honetan ordenagailutik iten nahi balin bazate edo entzuten nahi balin bazate formakuntza mugikorretik bain dezakezue QR hori hartu, eta bestela hemen ditugu txaten Amaia daukeu Leire ere bai, eta beraiek jungo die, bidaltzen linkak, estekak, zuek sartu ahal izateko. Eta Leire, honekin bukatzen dugu. Fini. Mila esker, hemen egoteatik, eta eskerrik asko. Hurrengo arte.